Adierazle guztien arabera, euskararen erabilera sozialak gora egin du azken 25 urteetan Donostian, eta ez dago zalantzarik horren eragile nagusietako bat Bagera izan dela, ezta? Ez behar bada nagusiena, ez noski bakarra, baina bai garrantzitsuenetako bat. Nik Bagerari buruz bi gauza azpimarratuko nituzke. Batetik, aitzindaria izan dela gero Euskal Herrian zabaldu diren hainbat egitasmotan, ezta? Batetik nik mintzan laguna egitasmoa aipatuko nuke, gizarte trinkotzeari, gizarte kohesioaren ikuspegitik oso garrantzitsua dena. Bestetik, aipatuko nuke egiako esperientzian izan duen parte hartzea. Ikusten ari gara azken urte hauetan egiako esperientziak nolako jartzuna izan duen Euskal Herriko hainbat bazterretan. Eta hedabideen arloan nik Gaztezulo aipatuko nuke, ez? Nire iritziz kalitate handiko produktua dana, eta benetan eredugarria dana, eta denon artean lortzen dugun babes eta oreka eta edapen handiago izatea, ezta, Gaztezuloren kasuan. Eta bestetik, esango nuke Bagerak lagundu dela euskara ikusgai izateko hirian eta hiriaren agendan egoteko, ezta? Gogoan dut duela 25 urte, asteazken kulturalekin hasi zenean Bagera, euskarazko eskaintza kulturala Donostian oso urria zela. Eta halako ekimenek, geroko eztabaida filosofikoek, soziolinguistikoek, toki handia egin diote euskarari hiriaren kultur bizitzan. Ez behar bada guk nahiko genukeen bezain handia, baina iruditzen zait bultzada handia izan dela horretarako. Eta baita ere agenda politikoan. Bagerak bultzatu dituen behaketek ikusgarri egin dute zein zen euskararen egoera hiriaren hainbat eta hainbat jaialdi eta gertakaritan, eta horrek balio izan du euskara ikusgarriago izateko etorkizunean, ezta? Jakina beste hainbat eta hainbat egitasmo egin ditu Bagerak, baina niretzako horiek dira garrantzitsuenak, ez? Batetik bere izaera aitzindaria eta bestetik euskara ikusgarri egitea gure hirian.